Gorkakener naiz, gorkakener borraz. Tarragona sortua, baino txiki-txikitatik Gasteizen bizi izan naizena. 1950 sortua eta 4 urterekin ekarri ninduten Euskal Herria Gasteizera hain zuzen. Ni euskararekin topo egin nuen batez ere Barcelonan. Barcelonan Barcelonan nengoela, kantaldi bat ematera etorri ziren Jose Angel Irigaray, Xavier Lete, Lourdes Illondo eta María del Mar Bonet, hango Kolegio Mayor batera, ezta. Eta kantaldi hartatik ateratakoan, bi hizketan egon ginean, batzuk eta besteak, ezta. Eta hizketan ari ginela, agindu nion Lourdes Illondori urtebetean ikasiko dut euskaraz. Ez da horren beste izango, eta bete egin nuen. Bai, 19 urte nituen, eta 19 urte nituela Donostira aldatu nintzen, enpresarialak ikastera, Mondaizera, eta han hasi nintzen euskarazko klaseak hartzen, hain zuzen ere Patxi Altunak zuzentzen zuen irakasle talde batekin. Nire irakasle izan zen Jose Agustin Arrieta, famatua. Berak irakatsi zizkidan lehenengo hitzak euskaraz, eta nik nola ere bestiak ikasteko grina hori nuela, aprobetxatu nuen, klaseetara joaten nintzanean, beti nire kuadernuan apuntatzerat kanta bat edo beste, eta berarekin hasi nintzen ere Xiberuko kanta zaharrak ikasten. Claro, orduan ditadura garai hartan oso ekintza gutxi antolatzen altziren, baina horien artean gero eta gehiago maiz antolatzen hasi ziren kultura astea, kultura moztaldiak eta horietan arkitzen genuen denetarik, ezta? Kantagintza, literaturgintza eta bar eta bar. Eta hor eta Bizkaian batez ere Mikel Zarate ikusten hasi nintzen, ezta? Gero gainera ni euskara ikasle nintzen garai hartan, baita ere irakasle aprobak egiten, ezta? Eta euskalkiak lantzen eta bar, eta oso interesatua nintzen bizkaierazko formak eta adizkerak eta ikasteko, ezta? Eta modu hartan ezagutu nuen, gogoratzen naiz behin esatu baterako Deustuko seminarioan, ekitaldi bat edo beste, han ikusi nuen baita ere oso ondo gogoratzen naiz, halako antzerki moduzko obra txiki bat errezitatzen, obra txiki bat zen non azaltzen ziren, berak egiten zuen burlantzeko zerbait aztegia, bi emakume, euren artean barra erdaraz, no sé qué, no sé cuánto, eta halako batean umeari, esan dizut ezak zer, umeari euskaraz eta euren artean erdaraz, oso ondo goratzen naiz. Niretzat Mikel zen gizanti bat, gizanti bat, bera oso ondia zelako ere, bai, oso gizon potoloa zen, ezta? Baina kulturari buruz ere nik uste dut oso niretzako, nire irudiko bintzat potentzial asko zuen gizona. Tamalez gazte joan zen. Asko gustatzen zitzaidan bera entzutea, niretzako ezin hobeki uztartzen zuelako euskara batua eta bizkaiera. Eta hain zuzen, ondo goratzen naiz, nik emandako lehenbiziko kantaldian, Gasteizen, 1971 eman nuen aita semeak. Baina gogoratzen naiz, bizkaierazko hitzak zirela. Gero ikusi dut hori aldatu egin dela, baina han esatu bat ego, ostera bere uki beharko dugu, behiarranduna auzoan, ostera bere, ez da faltako arropa zarrakakoan, ez da? Baina lehenbiziko kantaldian, Mikel Zaratek idatzi dugu bertso horiek eman nituen. Nik uste dut, Mikel Zarat izan zala guretzat izugarrizko suerte bat,
baina tamalez, lehen esan duan bezala, oso gazte joan zen, ezta. Bera abiatu zen Txorierritik Euskal Herri osora, nire ustetan. Eta, beti faltan izango ditugu, berak hain gazte joan izan ez pasan, idatzi behar zituen liburuak eta olerkiak, ezta. Baina nik uste dut bere arrastua utzi zuela, ezta. Nik uste dut Bizkaia mailan batez ere, jende askok eta askok jarraitu egin du bere bidea.